Egunon. Egunon. Ze berri? Leo eta Koldo etorri. Zertan? Ez diat ezan, zurekin itzeinen. Zurekin bakarrik eta alkate denez. Ondo egin duzu, Iñaki. Beste kontu bat. Interpolek bitali du. Eskerrik asko. Goikoen ustez, Abel ertzaina aparta da eta pertsona estimatua ganera. Ja, baina jokabide susmagarria izan du. Zuetzara konturatzen, Koldo! Jordirekin gertatutakoaren ondoren, jendeak hau jakite baldin badu inork ez du zure alde egingo? Baina izgeratuko, sasikume hori harrapatu arte. Zu itxututa zaude. Barkaidak, gertatu egin zuen eta ezin diat esan, zergatik. Zak ezer esan. Oso pertsona hona iz. Ezin diago iraganean gelditu. Eta hori argitzeko nekanek nire aurkako ikerketa zabaldu du. Nekanek? Zuk esaten zenidan, baina... Barkatuko diezu noiz bait. Barkatuta zaude. Baina nire okerra larriagoa litzateke, gure harremanarekin aurrera egingo banu. Zurekin zintzo jokatu nahi dut. Gogor borrokatu naiz gugatik, sinetsi dazo. Baina bihotza atera da garaile. Kaixo? Bueno, iritsi da unea. Emaitza ikusteko prest?